Maia Ruiz de Alda Laksonen. Bigarrena kasike antzia nuen, ez da oso bera aipatzen amarena edo bigarrena, ez? Gutxiago iparraldean, Maia. Eta nerea zaila dela esatea. Bai. Jendearentzat. Mikrofonoa hor, bai. Jendearentzat, bai, ze Finlandiarra da, ez? Bai. Eta Ruiz de Alda nondik dator? Egiazki Zarabatik. Aha. Maia, zu Urruñan bizi zara, eta urruñarra ere sentitzen zara. Bai. Bai. Gurasoak, ez ziren lapurtarrak, ez? Ez, aita nafartarra, ni ere sortzez, eta ama Finlandiarra. Lodifobiaren kontrako bideo podcast batzuk egiten ari gara. Ez dakiden lodifobiaren kontra edo gorputz ororen errespetuaren alde. Ez, batzuk esate dute mezu positiboa bidaltzea, negatiboa baino eraginkorragoa dela, ez? Lodifobiaren kontrak agian badauka konotazio negatiboa, baina badauka ere tono radikalago bat, ez? Eta gorputz guztien errespetuaren alde, agian batzuentzat da oso happy flower. Nola bizi duzu? Bogia esan ez dakit. Ez diot buelta askorik eman horri. Egia esan, Nola onartu duzu elkarrizketa, Maia? Ez dakit, uste dut ez delako askotan aipatzen, eta ni pertsonalki zait gustatzen hitz egitea horri buruz. Baino lodi gehienentzat izango da berdintsuan ere ustez. Ez da erreza. Gero ja adinarekin errezagoa da, baino gaztetan ez da erreza. Askotan, atera da elkarrizketa hauetan, adibidez ez, lodifobia edota hijitofobia, badirela bi elementu, beste asko bezala, baina transmititzen direnak inolako esfortzurik egin gabe. Osea, bapatean umeak, etxean beste zerbait entzun badu ere, bapatean lotzen du lodi izatea txarra dela, edo hijitu izatea, gaizkile izatea dela, ez? Zuk txikitatik entzun dituzu mezu ezkorrak? Bai. Eta orainiko entzuten ditut gurasoak beraien aurrei berdintsuak esatea edo entzutea. Bai. Zer da zure ustez ekidin beharreko hori, ez? Pertsona edo guraso bezala? Egia esan ez dakit. Baina egia da askotan entzuten diozula jendeari ez jan hainbeste, ez dakitzer, lodituko zara, ez dakitzer. Eta hori momentu batzuetan, gero ez dituzte aurrak aspertzea edo ez dakitzer, eta ematen diote edozein gozoki jateko. Baina Zu, Maia, kultura munduan aritzen zara lanean. Eta aipatu duzula goxokiak eta aurrak, hau ere oso orokorrean, klaro, baina niri harreta deitzen ditzen orokorrean, bidasoaz bestalde, ikuskizun bat den oro, aurrek lotzen dute goxokiak jatearekin, xipzak jatearekin, eta bla, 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 bla. Bidasoaren alde hontan, aldiz, asko zoikoagoa da, ez ikuskizuna ikusteragoaz. Entretenitu behar izan gabe jatekoarekin edo. Zuk nola bizi duzu Bai. Antolatzaile bezala? Go ez dugu aurrena ikuskizun asko egiten, beraz ez dakit, baina bai ikusten dut jende oro bai zineman eta bai edozein antzerki edo edozeinetan txutxeak eta hola erosten diete, eta zenbat den da txutxe dauden. Bai. Nago, joan den alian dakit zergatik begiratzen ari nintzen, zenbat dauden, ez? Ez dakit, negozioa egiten duten ezala ez, baina jendea egon behar da denbora guztiak jaten. Eta bai da ospakizuna bezala edo ez dakit egiten dute. Egia esan ni txikitan bakarrik alnuen larun batetan. Begira. Eta altzenean? Altzenean, zeuden hainbeste, baina bazauden, Bai? Bai. Nola gogoratzen duzu urruña? Garai hartako urruña? Ez da hainbeste aldatu, ez dakit. Bai. Gero ni ikastola, kolegiora joaten nintzen, kanboraino. Beraz ez nintzen asko mugitzen, eta gero lagunak
klasekoak ez nituen ez zauen ez da urruñar bat. Bakarra zinen, bai. belaunaldi hortan. Beraz, gehienetan Hendaiara joaten nintzen nire klasekidekin eta jolastera eta hola. Orduan, zure aisialdi eremua edo, ez, bizitza soziala, penaz, gaur egun pentsatzen dut ez, baina umetan urruñatik kanpo. Bai, ez nuen jende asko ezagutzen. Ze belaunaldikoa zara zu, Maia? Zer zan behar dut, nire urteak Bai, edo bere... nahi duzuna. 58. Esan nahi dut, garaian bazegon adibidez, sehaskak bazuen lizeoa, kolegioaz gaine? Bai. Zure garaian ja bai. Bai, ni terminal arte egin dut, Baina egin dut kanbon dena. Dena kanbon. Ni naiz... Bai, terminalean azkenekoak egin genuena kanbon, uste dut. Hor gutxi zineten, ez? Bai. Eta hor ere, adibidez, jasaten zenuen lodifobiarik ikaskideen partetik? Ukana dut, 13 urtekin uste dut ailegatu nintzela gutxi gora beraz, nahi soroitzen, egia esan. Eta oso lotxatia nintzen, eta behin frantseseko 2 orduak beti segituan genituen, eta usten zigun 5 minutu pausa. Eta... genuen balkoi bat bezala, baina, gero lehenpisuan zen, Eta denak ateratzen ziren hor, eta ni saiatu nintzen behin, kostata, Maia lagunak egin behar dituzu. 13 urtekin aldatzen ezutelekuz, ez da oso erreza, edo hola oroitzen naiz bederen. Eta atera nintzen, eta nire klasekide bat, esan zuen, kontuz, denak atera bargara, bestenaz ez da sartuko. Hori da lehen esaldia esan ziana mutikorrek. Gogoratzen duzu, beraz, urte asko pasa dira. Eta laguna gara, Eta lagunak zarete. Bai. Baina, bai. Agian dira komentario oso desegokiak gaur ere egiten direnak, baina... Esaten dituenak behar bada ez du uste ez da kontziente zenbat min egiten duen, ez? Ez dut uste. Baina hori da eskoletan gertatzen den gehiena, jendea ez dela kontzientea. Ez da bakarrek lodiarena edo ez dakit. Edo zein aitzakia da. Beta aurrekoena gutxiago izanen da orain mundu guztiak ditugulako. Betarrekoak eta hortzetako aparatuak, oiek? Lehen bakarrek bakizu klasean bat, Bai. beti bakoitzari esaten zitzaion, ez dakit, beste zerbait. Nire klasean egon zen behin bat urte batez bakarrik gero hiltzen, bera beti jendeak irri egiten zuen, alkandora ezberdinak eramaten zituelako. Bekzu ez modan. Eta matxakatu zuten, Txikiak edo gutxi izanik ere, ez, askotan esaten duzu edo pentsatu hori da, ez, baina nora begira daude helduak, ez, nola baimendu daitezke, baina askotan gutxi izanik ere komentario horiek ez dira helduen aurrean egiten, edo helduek entzuteko moduan. Baina helduek ere esaten dituzte hartu gabe. Bai. Eta oso gaiztoak dira, eta gero oso gaiztoak. Izaten aldira. Eta aurrek entzuten duten etxean. Maia, pentsatzen dut zure ere gertatu zaizula sendagilera joan, bezakit, behatza utxia duzulako, adibidez. Eta sendagilaren lehenengo arra izatea argaldu behar duzu. Eta zu behatza utxiarekin joan. Bai. Gehienetan edo ez dizute begiratu nahi zerbait, zentaia izaten dute, badela, nola esaten da, lodia zarelako. Eta ni ez dute zerukan pandemia arte, orain hipertensioa dut, baina hori da, eta ez dakit, beti. Da exageratua. Baina ere, behin dermatologo batetara, depilatzeko hori betiko, utzi nuela jainera. Joan nintzen lagun batekin, garazirekin, eta biek elkarrekin, eta botazioan kriston bronka, gure seguritate soziala, zuren eritasunak pagatu beharko ditu, kadera berria, ez dakitzagatik kadera ekin zegoen,
eta ez dakit zer, eta gainera depilazioa egitea, gero aterako zaizkizu hile gehiago lodia zarelako, ez du balio, eta utzi nuen, tala. Egin zizun? Eta betiko depilazioan zeitzen dut. Hombre, bai, askotan gelditzen gara txiki gainera, holako... Ba, nire laguna oiukatu zion, nik geratu nintzen erdi negarrez, oituratua zaude, eta hartzen duzu, bai, jartzen za, hor txiki bat bezala, ba, izu, inork ez zaituela zure kiroleko taldean. Ja, bai. Ba, berdina. Zara itzuli, ez? Ez. Eta gainera garesti zen, aiakoa da, bai. Askotan lotzen da, ala erakutsi zaigulako, ez? Lodi bat ez dela mehatzen ez duelako nahi, lodi bat lodi dagoela gezki jaten duelako, beti daude... Edo bere falta delako. Hori da, lodia zara zure erruz. Bai, beti dago eta errua, zure falta. Eta gainera jaten duzu zerbait, eta ja errudun sentitzen zara, edo errudun sentiarazten dizute. Nire familia parte handi bat izan da lodia, gehienak daude dietan duela 20 urte, eta segitzen dute, baina dieta, bai, eta kirol pila bat, eta ez dute jaten, eta beti daude, keskatuak denbora guztian daude, jan dut, pastel bat, jatetxean zegoelako, ez dakit. Bai. Eta, ja daude, orain lodituko naiz, orain korrikain behar dut, hau ez dakitzer, eta da, denbora guztian, baina da, kriston pisua. Ez da plazerretik, ez? Ez, bukaeran ez duzu, bai. Eta batzuei ematen diegogoak gehiago jateko gero, Hori bai ikusi dut, hori jendearekin, edo hitzegin dugularik, eta bai. Pentsatzen dut, kanpoan jaten duzunean ere, agian sumatze dituzula edo zure maikide edo ondokoen begiradak edo hori dena ian behar du, edo hori bakarrik jaten du? Hori ere aipatu izan digute. Niri askotan hori bakarrik jaten du niri, eta bai, pentsatzen dute jaten duzula denbora guztian. Basurde bat. Bai, eta ni adibidez ez ditut maite azukredun gauzak, ez ditut jaten. Gazia nahiago duzu? Bai, eta gainera jaten dut normal. Osea, nire lagunak daudenak espageti bat bezala, jaten duten 3 aldiz gaizkiago eta gehiago. Hola da. Gainean zeliakoa naiz. Nik ez ditut pizzak edo orain oporretan egon naiz, jende guztiari tapak ematen zieten, ni ezin dut jan. Osea, behirazen bat gauza ez ditudan jaten, ez da nahitaz. Eta hala ere, bai. Ba, bueno, hola da. Eta arropa bilatzeko, ez? Abiez, maia horrekoan aipatzen zuten, etzaizkit etorriko hitz egokiak, ez? Baina arropa marka batzuk duela zenbait urte, ez asko ere, ez? Hasi dira, eskeletikoak ez diren gorputzak ere azaleratuz. Baina beti da loditasun estandar bat marko baten barruan, bai? Osea, sistemak permitituko duen Michelin-txoraino, bai? Zuko olakorik ikustean zer sentitzen duzu? Batzutan, orain, eskeia 48 urtekin. Ja posten naiz, eta ez dut gastatzen dirua arropan. Ja. Lehen jantzi behar nintzen, ez dakit, zahar bat bezala. Zahar bat bezala, orain 48 urte, ez dakit. Baina ezin zenuen hautatu, eta gero ezberdina da, ni baukat ipurdi oso handia eta orain tripa, lehen ez nuen triparik adibidez, baina kriston ipurdia beti ukan dut. Eta ezin sartu, edo zein, eta gero taia berdinarekin beste denda batetan alnuen, baina bueno. Eta gero, bai, eta gero ez dira berdinak, ez dakit, 2XL bat denda batetan ez dituela markak aipatuko, baina ez da berdina beste batearekin, baterez. Gero ja badakizu, zu. Gaur egun ja badakizu nora joan, ez? Bai. Eta gero ez da denda ez gehiago, ere internetetik pila badaude. Bai, zenda adibidez da, niri arroparen ez eta inbeste molestatzen, baina adibidez kolantak eta olako gauzak.
Horiek ez daude, horiek dira, oso erabili. Ba, esan duzu, ez dizula asko importado, ez, arroparenak, eta baten batek ere pentsa dezake, estetika hutsa da, ez, arropa, ez, baina aldi berean, egunerokoan, ez, igual, zure burua, inkluso ez polit, baina eroso, ez, eroso. Eroso bereziki, baina, bai, erosoa, ni, adibidez. Eta maite ditu dela gauz batzuk, beste batzuk ez, denek bezala, Claro. eta ezin dut dena hartu. Edo kamiseta reivindikatiboak, nik ez ditut. Eta nahi balin bauzu bat, batzutan lortzen alduzu, edo musikarekin, ni musikariekin lan egiten dut, beraien kamisetak ezin ditut erabili ere, ez, Eta egiten balin baute nire taila askoak, beti da esaten dena gizonezkoa, orain ez dela hola esan behar, baina dela, begizu, hau... Lepo estua. Bai, eta nire ez dut soportatzen, Bai. beti hola nago. Beraz, ni nahi dut olakoa, edo lortu dut batzutan bat erostea, eta mozten dut hau ez dudalako soportatzen, begizu, hau lodia Presioa, delarik, ez? Bai. hau lodia delarik, maite ditut finak hauek bezala. Eta bai, ezin dute zer erostea. Aipatzen duzu, lagun artean edo? Bai, batzutan. Gero lagunen artean ez dugu horretaz hitz egiten. Lagunek beti ari dira esaten hori loditu naiz. Ai, metu behar naiz, ez queda como terrible, da lo peor. Uf. Hori oso... Beraz ez dut sartu nahi horretan, ez da mina egiten du bukaeran. Askok aipatu izan dute mina, ez? Bai. Esan diguzu dermatologoaren esperientziak, hemen aipatu izan dituzte, baita ginekologoarekin ere, edo haurdun gelditzeko, edo erditze momentuan, ez? Ohar oso desegokiak erabat indarkeria matxista direnak, ez? Bai, adibidez niri esaten zaten, oie, maia, aurra eukanei balin bauzu, metu barko zara, bestena silko zara, edo aurra gaizkaterako zaizu, eta presio bat, ez ditutukan, baina gusten zu, Eta ez naute ez da urdun ikusi, baina ala ere presioa ematen dizute. Baina gauz askoetan, nire ustez. Ni lehen gauza entzun nuena, hola, 15 urtetan, hain lodia izanik, eta ez dakit hola nintzen ez, edo meago, edo lodiago, ez naiz horreitzen egia, esan aldatu naiz pila bat urtekin, gora, bera, ez duzu inoiz lortuko lanon bat edo bikoterik. Metu barko zara. Hori entzun nuen nire... Sendagileak esan zizun? Ez, jendea familiakoak edo lagunak edo... Bai. Hori gogorra da entzutea. Eta geratzen zaizu hemen, Hori esan behar nizun, hori geratzen da. Eta gero basoaz laneko elkarrizketa batetara, eta... Gogoratzen duzu, hori esan zizun momentua, ez? Ez, baina basoaz ja beldur gehiagorekin. Eta egia da, elkarrizketa batetan gubiak gaude, behar nizu baino esperientzia gehiago daukat, eta ikasketa edo ni zer dakit, edo hizkuntz gehiago, ez dakit, edo zer gauza, zuzara hartuko dutena, askotan. Zentada, lodia, gero ezin duzu galdetu, baino sentitzen duzu. Baina da, lodia alferra da, eta ez da egia. Eta lehen esan dugun estigma, ez? Lodia da nahi duelako, gustoko du, eta hori esan duzuna gizarte asegurantzarena, hori gaur egun entzuten da, ez? Gainera, sare sozialetan, jendeak zer nahi esaten du, eta askotan daukagun pertzepzio hori da, pertsona bat ausartzen baldin bada, hortaz mintzatzen pantaila horrean da, badakielako hortaz, minan, ja hori galdu da, nahi duen orok, hartzen du bere telefonoa, zer nahi esaten du, eta aipatu duzun gizarte asegurantzaren kostua askok erabiltzen dute bala bat bezala. Bai, baina gero behar bada ez nahi zain beste kostua, Gainera ere mutua pagatzen dut gehiago, Bueno, bai, hori ere badago? Bai. Edo bankuan hipoteka bat eskatzeko behar duzula, bai, lehen gauza, lodia balin bazara da txarrago, Pentsatzen dute hilko zarela lehenago. Bai. Aipatu duzu, Maia, hori ez, 15 urte zenituenean, egin zizuten komentario hori, askotan azaleratura ere saio honetan, nerabe edo haurtzaroan edo gaztaroan,
lodifobia pairatu, eta gaur egungo begiekin argazkitan ikusi, eta esan, beni ez nintzen lodia. Bai. Eta batzutan, metu nintzen pila bat, eta behiratzen naiz, eta ni uste nuen lodia nintzela, eta ez. Baina nire familian metu diren guztiak, oraindik hitz egiten dute lodi bat bezala. Beti ikusten dira lodia. Hori da, zerbait ezaizunak entzer uste dut, zenta egitan, Dira, ez dut ez da kilo bat medikoaren arabera gehiagi, eta ala ere daude, ze lodia nago, nahiz ez dakitzer, bai, denbora guztian. Eta ni metu naizelarik, ni lehen aldean 50 kilo kendu nituen, asko dela, Asko da. Bai, lodia ikusten nintzen. Eta ez hori, jendea etortzen zitzaizun hori bai dela gogorra. Nire lagun batek deitu zuen behinz, da berari berdina gertatu zuen, lutoa bezala, inbar zenuela zure kiloei. Eta da, jendea etortzen zaizu, ze ondo. Orain ondo, Orain ze ondo zaude, eta zu zaude, hain gaizki nengoen, hain gaizki ikusten ziaten. Hori da pentsatzen zuten anitaz, edo beste bat, bati esaten zioten, ze ondo orain metu zarela, askoz guapoagoa eta osasun minbizia zuelako metu zen. Egizu? Ari zen sufritzen pila bat, eta beste guztiak bakarrik eskatuak metu zela eta aize polita zauen momentu horretan. Eta emaztentzat gainera txarragoa da beti. Niri, elkarrizketa sorta honekin, oso argi gelditu zait, askotan ez dakigunean zer esan, hobe gaudela isilik. Bai. Ez, ze guap, hobe isilik. Baina ni adibidez, orain indarrak egiten ditut eta gauz batzuetan, indarrak egiten ditut, hartu naizelarik urtekin, adibidez, nio hartu naiz, jendeari beti esaten diote aurrei zepolitan eskari eta inteligentea mutilari. Eta ni behartzen naiz, beti berdina esatea biei. Edo berdina, edo bakoitzari momentu batean zerbait, baina ez erortzea horretan, zetan denak, ohartu gabe, denak gizarte berdinan bizi gara, entzuten ditugu, eta dira ohiturak geratzen zaizkigunak, aurrari egitea bezala, ei, pentsatu behar dutela tontoa garela, baina denek egiten dugu. Ez? Bai. Pues berdina, dira ohitur bat, ez dakit, ohiturak dituzunak barruan ohartu gabe, edo kalean afrikar batekin zaude eta lehen gauza behar espainolez hasten zara euskera ordez. Bai. Segatik ez du jakinen euskera. Beltza delako, eta daukagu hori ohartu gabe. Pirritx Porrotx eta Marimototxek esaten dute bestela, pentsatuko du ez dela beretzat, hizkuntza adibidez. Hori da. Noiz, agian ez da oraindik iritsi garaia, baina bizi izan duzu momentu bat esan duzuna, hau naiz, zer gertatzen. Importanteagoa da, hau, beste guztia baino, eta aurrera. Bai, duela urte batzuk, askoz, bai, holako zerbait pentsatu behar, pesak orain da osasuna pizka bat beldurtuta. Ena beti ezaten zuta hilodia zara, hilko zara goiz, bihotzeko haukanen duzu, eta edo zer gauza egiten duzu, ez da duzu bihotzeko haukanen dut. Baikzu, zaude denbora guztian hor pisu batekin, eta orain ez naiz lotzatzen lodia izatea, batzutan bai, batzutan gaizki pasatzen dut oraindik, baina orokorrean, hala. Baina orain da kulpabilizatzea, bai, hilko zara, bihotzeko emanen dizuzen eta zara zaindu eta lodia zara, eta lodiak hiltzen dira lehenago, eta ez dakitzer. Edo orain Trumpek, ez dituela lodiak usten sartzen. Hori egin du? Bai. Bueno. Gordofobia tope hor, lodifobia. Bai. Bai, debekatu ditu. Hanintzen pentsatzen horrek legez kanpokoa izan barko lukela. Bera egiten du nahi duena, ez? Bai, zoritxarrez. Eta bera ez da munduko mehena. Ispiluan behiratik barko zen pixka bat, baina no. Eta esan duzu Maia, entxatzen zarela izan neska edo mutil, ohar berdina egiten bieri, ez? Eta pixkatera aipatu dugu euskara eta migrantei euskara hitz egitearena.
zu ausartzen zara, igual, nik esango banion eska bati, ai, ze printzesita, ze guapa zoa zen, eta mutilari, ze ausarta zaren, zu ausartzen zara momentu horretan laguna balin baduzu, edo ezaguna heldua, ez da, jo, behira zer egin duzun. Osea, Batxotan egin dut, baina gero ez dut izan nahi denbora guztian oso pelma, baina bai egiten dut, bai, batzuetan zeren bai. badira oso inkonstientek egiten diren klitxeak, eta erreproduzitu egiten dira, eta kalte besterik ez dute egiten. Batzuetan bai esan dut, gero... Bai. Gero nire adinekoak orain ja denak nera beak dituzte, ja ez daude beraien aurrekin. Ja, egia da. Ja pasada, pizkat. Bai. Maia, esan zizuten etzenuela gustoko lanik lortuko, eta bikoterik ere ez. Gaur egun bi gauzak dituzu. Nola, zein da zure lana? Konta eguzu, ze musikariekin lan egiteak izango du bere... Bueno, pues bere lana, ez? Lan ordutegiak... Ba, gero ni ez asko, hori da kontzertuetara joaten direna, ni ez noa asko. Zoaz? Ez. Ba, adibidez, kontzertuetan lodia izatea ere bai, Bai? Ezingo duzula zerbaitekin, edo, bueno, gero eta emaztea. Emakumea izatea musika munduan ez da hain erreza. Baterez. Sentitzen duzu? Bai, dira tontakeriak. Adibidez, kableena, ai, ez egin zu ez dakitzer, eta ni ingenieritza ikasi nuen, elektronikoa. Beraz, kable bat, ez nau beldurtzen, zu. Baina isiltzen zara esaten zuen, bez. Isiltzen zara? Batxutan bai, jabukaeran bai, eta esaten zu, ba. Eta ez naiz joan nahi, ni ingenieroa naiz, ni badakit egiten, zu behar zu baino be. Ez naiz, janpekutara. Batxutan aspergarria dira. Eta gero ez da gehiago daude, baina lehen zenituz teknikariak eta neskak ez zenituen ikusten, orain bai. Zuk zer egiten duzu, zehazki? Bueno, zure proiektuaren izena esango dugu, Maital Kultura elkartea lan egiten dut. Zuk sortua da, Maital Kultura? Ni eta lagun batzuk sortu genuen, orain nago beste lankide batiera, ere bai, eta bereziki Ipar Euskal Herriko artistekin hasi ginen, Euskal Herri osoan zabaltzeko, zaila dela administratiboki edo famat edo dena. Papel kontuak badira. 20.000. Eta hola hasi ginen, eta orain, ez dakit, 17 talde ezberdinekin lan egiten dugu, txikiak dira, ez dira... Baina 17 talde dira. Eta dira paperak egitea, kontzertuak bilatzea, ez dakit, batzutanko publizitatea egitea, ez dakit, gero batzutan antolatzen ditugu gauzak, adibidez Escape Street bat, larun bat honetan Urruñan, euskaraz, eta igandean gonbidatu dugu, antolatu dugu Jogurina. Aha, Urruñara? Bai, zitateratzen orain, bingo musikatua, zitzaidan ateratzen zitzak. Maite duzu, gustoko duzu egiten duzu lana, paper kontuak eta... Bueno, batzutan aspergarriagoa da, edo beste batzutan hobeto. Zuen, ez dakit abantaia den, bueno, niretzat izango litzateke abantaia, ez da? Ipar Euskal Herria ez da lurralde handia, euskaraz eta euskal kultura maite dugun gehienok edo bistaz gutxienez elkarrez ezagutzen dugu, orduan oso etxeko proiektua da, ez? Bai. Bai, eta gehienak, adibidez, gu hainbeste jenderekin hitz egiten, lan egiten dugu edo zerbait, jente gehienak guta zentzun dutelako. Bai, eta gu ez gara famatuak. Eta ez dugu gure publizitatea egiten, eta ezer gu lan egiten dugu, eta doan bezala. Nahi gabe heldu dira orduan, ez? Bai, gero Durangon gaude, urrengo astean ere bai, baino, edo Loraldian, Urruñan piat gauza gaude, astentan, denak egin barko. Bueno, esan duzu hasieran Urruña ez dela inbeste aldatu, zentzu horretan aldatu da. Hori pia bat. Orain bai duzu bizitza Urruñan? Bai.
Bai, kristona. Ez zinateke aldatuko. Ez. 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 Gauz batzuk hobetuko nituzke Urruñan. Hmm. Baina beti daude gauzako betzeko. Bai. Txarrera joateko ere, bai, oza, ez dugu. Eta zure egunerokoa Maia, lanean eta etxetik egiten duzu lan edo bulegoa? Bulegoa ukanen dugu, orain arte zen etxetik. Eta gero elkartzen gara bi egunetan lankidekin edo, torri bar den artista edo arotzenian. Jatetxe bat hauena Urruñan usten digute eta hor elkartzen gara denek. Eta Goizetan. hegoaldeko musikaririk etorri zaizue eskean? Bai, Da, hartzen duzu ere bai? bai, batzuetan. Alduguna egiteko, baina bai. Mugitzen da asko iparraldean musika, Maia? Bai, baina beti berdintxoa. Beti berdintxoa. Herriko festa batek balin badu ez dakit nor, ondokoak nahi du eta ez dira Bai. Ez dira aldatzen edo ez dugu eta bai, Ipar Euskal Herrian dagoen arazo handiena, da festak edo herriko elkarteak antolatzen dute, aparte ez dago hainbeste, eta bago Atabal, Endaian baude antzoki batzuk, baina ez daude... Kontzertu areto handiak ez dira. Eta txikiak hainbeste ere ez, eta orduan... Bai, ez da mugitzen da herriko festak eta ez? Bai, Atabal hegoaldeko batentzat toki intimoa da. Bai. Bere alde hon eta txarrekin, baina goitu gara hola. Baina kriston soinua bai. Atabalen, kristona. Bai. Oberenetarikoa, Euskal Herrian ere ustez. Hortik pasatzen dira gehienak, ez? Baina, hartu gabe, baina bai. Hortik gehienak pasatzen dira, ez? Bai. Baina ez dago hainbeste, zu estaten zua, nahi dut Siberura kontzertu ez dakitzen bat egitera. Ez daude hainbeste tokirik egiteko, prefosta tarratzen eta hola, baina ez dira ere, dira lokal sumeak eta osondo daude, baina ez daude hainbeste, daude 3 edo 4 eta ja bukatu da. Hori da arazo handienan ere ustez. Jende ez daukala ohitura, ez dakit. Nire herrian antzoki bat balin bat zegoen, ostiralero zerbait egotea eta zu hautatzen duzu ostiralean joan ala ez, baina ez dugu ohitura hori. Batzutan sentitzen da kasik obligazio militante bat bezala, ez? Badago, eta atsegin dudanez, naiz eta gogorik ez ukan, joan behar dut, bestela ez da berriz antolatuko, ez? Pixkate olakoak asko gertatzen dira hemen. Bai. Maia, ez dakit zorait gehitu nahiko zenuken. Nik eskertzen izu gainitz, mikrofono aurrean hitz egin izana, bota dituzu, perla potolo batzuk, ez? Botatzen alditut gehiago egia zan. Libre zara, botatzeko. Ez, solaz ditut botako, baina bai. Bago denetarik, Atentzioa deitzen du egia esan entzutea, 13 urtekin honek hau esan zian, 14 honek beste hori esan zian, eta jada 58 urte dituzula esan diguzu, beraz. Eta oraindik, baude lan arduradunak eta hola gaizki sentiarazten dizutela horregatik, Jende batzuk bakizu noiz, baude batzuk gorroto dituztela lodiak. Baina gorroto. Sumatze duzu arpegian? Bai. Bai, bere ala, ez? Hola, begira da, ez keinu. beti, Ja. Batzuk behar bada, baina batzuk direnak, bai. Eta oraindik ikusten dut ez ditut agurtu ere ez nahi. Baina, agurtzen ditut, Ja. Hola, inorrek ez du jakinen hor diren. Baina, bai, eta jende heldua esaten ditu kristonaztakeriak, Kristonak, esaten oso ni flipatzen dut. Agian tentu handiz, edo handiagoarekin hitz egin beharko genuke. Ez da pentsatu ere bai, ez? Bai, esan baino lehen pentsatu. Ez, edo ez pentsatu hori. Eta ez pentsatu, baita, noski. Noski. Bai. Ez dakit, ni ez dut pertsatzen jende pertsona bat hobeagoa dela edo txarragoa dela bere itxura edo bere, ez? Bai, badira asko pentsatzen dutenak, eta gainera esaten dutenak,
eske ja, adibidez txiste matxistekin, edo txiste gordofoboekin, edo txiste xenofoboekin, ez? Orain arte beti, ze grazia, jiji. Eta ja, zorionez jendea da isiltzen, eta beste batzuk esate dute, gaur egun ezin da deus esan. Beste norbait iraintzen Ni duzun botatzen bitarte. ditut, Bai? Lodien, ez txisteak, zendanik ez dakit txisteak botatzen, baina nire buruari eta olako zerbaitetan situazio batzuetan, esaten dut eta jendea flipatzen. Agian zuk nahiago esatea. dut esatea ni, besteek esan baino lehen. Aurreratzen zara. Hori behar defentsa mota bat aurra zarelarik. Estrategiak garatu dituzu? Bai, eta esaten zuten hori, lodiak beti irringarriak dira. Da, inbatean, edo niri gertatu zet gero, dela zure karakterra, zu ikusia izateko edo zerbait, Zure destakatzeko modua, ez? Bai, baina ez gara lodi guztiak irringarriak. Argal guztiak serio edo irringarriak ez diren moduan, ez? Bakoitza da dena. Bueno. Mi esker, Maia. Bai, nahi duzun arte. Bai.